zein litzateke garaitzea gustatuko litzaizukeen ametsetako partidua. Entrenatzen dudan bikotearekin, nik bakarrikan ezkerrez jokatzea eta 22-5 irabaztea. Euskal pilota selekzio ofiziala ikusiko aldugu inoiz. Hemendikan oso gutxira ikusiko dugu, Euskadiko selekzioa Gernikan jokatuko den txapelketan. Pilotari bezala zeintzuk dira zure arma nagusiak? Zurekin aritu direnek errebotea eta aurreko jokaldiak aipatzen esan digute. Tramparekin dijoa galdera hau. Desde luego, lehenengo kuadrotan egiten dituan jokaldiak ez dira, eta nik uste bere garaian fisikoa eta nik uste nuen kolpea, orain ja gutxiago. Eta azkena, nor erranen zenuke dela egungo emakumeen pilota panoramoko pilotariko berena. Palisten munduan ikuste Maider Ardanaz gaztea dugula, nik uste pilotari oso kompletoena dela, eta gero eskuzko jokamoldean Goiuri Zabaleta gaztea ere oso gaztea dena, nik uste artista hutsa dela.